Trinketera sartu eta denak dira pilotariak. Bakoitzaren bizipenak trinketetik kanpo gelditzen dira kirola egin eta momentu gozo bat pasatzeko. Herritarren eskaera bati erantzunez denek bat elkarteak elbarrituei zuzenduriko pilota klaseak martxan eman ditu Ioldin. Parte hartzaileei kirola egitea, baina batez ere etxetik ateratzea ahalbidetzen die. Etxetik ateratzeko eta batzuek berriz pilotean hasteko, iduritzen zait elbarritu zailaik, memento batez uste duzu dena utzi behuzula eta dena galdu uzula. Hor esperantza izaten aldute berriz pilotan aitzia, modu desberdin batean, bainan esperantzaikin eta ikusten dugu ari dela. Ioldikoa den Ambros pilotan aritu da 20 urtez. Teilatutik erori eta zangoen mugikortasuna galdu zuen eta klase hauei esker kirolarekin berriz topo egin du. Erten zataten, inen duzu delta plan eta du surf eta enien ikusten enen buria baizu, du surf eta du ski eta pilota maite bineen leheno eta gero bai emeki hasegire antrenatzen. Hemen demora pasatzen du lehenik, gero batu lagunake, kolpu bat eaten du eta gero atxaldia pasatzen du gola beden, etxene luze da, gu gauza hondi egiten ahal eta gero hola beden, demora pasatzen da. Eta gero sport huskat, mikiak erten du. Amroz, izazu sport huskat. Inen du. Eta gero guai erten dakot, guai haseriz pilotan, untxa. Gemik 25 urte ditu eta 2 urte daramatza gurpiradun aurkian igerilekura salto egin eta istripu larria izan ondotik. Horrelako zorigaitza gertatzen zaizunean bere erranetan harremanak egitea ezinbestekoa da norbera ez isolatzeko. Hain zuzen, kirola egiteaz gain egin arteko harremanak indartzen dituzte astero. Eken historiare ahund desberdina da, eta iduritzen zait, ez zuten baitez bada elkar ezagutzen, baina behiek denak elkartzea hola aberatsa da. Hola harreman bat ikusi dugu piztu dela eta biziki interesgarria da. Au final, c'est surtout aussi des humains qui se retrouvent. Gemik dioenez buruarentzat garrantzitsua da hartza etzerela elbarritu bakarra, eta zu bezalako arazoak ere jasaiten dituzten beste pertsonak daudela. Pilota klase hauetan bide batez gomendioak ematen dizkiote elkarri. Gros, mais du coup, ça permet d'échanger les astuces. Bere hitzetan oso berezia da elbarritasuna duen eta ez duen pertsonaren artean sortzen den harremana. Ez delako mugarik, ez da tristura begiradarik ere. Il n'y a pas de barrière, il n'y a pas de regard, soit de pitié, soit d'indifférence. Parte hartzeko zalantzak dituen horri mezu bat erarazi izan diote. Nik eganen nuke lehenik etortzea ikustea eta frogatzea. Gero bakoitzak bere neurrian inen da, ikusten da hemen elbarritasunean badira desberdintasunak eta ezitzaileak neurria emateute bakoitzeri. Batzuk jotzeutea ise, bertziak gutiago, eta neurria ematen da. Beraz, batzuk interesaktua bari madie, etorri Ioldira, arte atxaldetan, eta begira dezatela, ikusi, plazer hartu, entseiatu, eta gero ikusiko da ze pasatuko den. Gemik dioenez, norberak bere burua entzun behar du, baina pilota klase hauetan parte hartzea onuragarria baizik ezin naiz da. Que bénéfique. Animatzen den orok hitzordu bat du astero arratsaldeko 3:00 Ioldiko trinketean.